Gabriel Aresti Euskaltegia 1978an sortu zen Bilboko kale nagusian. Eta urte hauetan milaka bilbotar euskalduntzea lortu du. 40 urte hauetan 60.000 lagun igaro dira gure ikasgeletatik. Askok bide osoa egin dute erdaldun hutzak izatetik euskaldun osoak izateraino. Bilboko kaleetan euskaraz entzuten ditugun asko eta asko, Gabriel Aresti Euskaltegian euskaldundutakoak dira. Eta hori da gure benetako pizgarria. Beti ematen du oso gogorra dela, edo esaten digu, batez ere esaten digula, oso gogorra dela, oso zaila dela ikastea, baina ez da egia. Ez da erraza, zure lan personala jarri behar duzu mahai gainean, baina ez eskarmentu hain polita da, non merezi duela. Ikasteko metodologia oso naturala da, ez da berez oso gogorra, eta aurkitu nituen batez ere zen, ez dakit, naturaltasuna. Ikasten da modu natural batean, ikasten da modu divertigarri batean. Gaur egun, kale nagusian zein Donebikendin, kafe antzokiaren eraikinean ditugu ikasgelak. Urtero, 2500 ikasle matrikulatuta, Gabriel Aresti Euskal Herriko euskaltegirik handiena da. Egunero, 2 orduko kurtsoak, ikastaro trinkoak, asteburuetako ikastaroak, barnetegiak, autoikaskuntza, maila guztiak eta ordutegi aukerarik zabalena eskaintzen du Gabriel Aresti Euskaltegiak. Jende ugari dator Gabriel Aresti Euskaltegira, adin eta izaera askotarikoak eta ikasteko motivazio desberdinak dituztenak, eta denek dute lekua gurean, norbere prozesua era atseginean egiteko. Neraman 8 urte euskara ikasi gabe, eta aurten geratu naz langabezian, eta erabaki dut euskara ikasketak berreskuratzea, eta apuntatu naiz hemen Gabriel Arestin, eta oso pozik nago hori. Euskara berreskuratzen eta berriro saiatzen. Gabriel Aresti Euskaltegiak erabiltzen duen metodoak bermatzen du, ikasleak euskararen oinarrizko maila arrakasta handiz ikasiko duela. Behin oinarrizko maila eskuratu ondoren, ikasleari erraza gertatzen zaio gorako maila eta helburuetara iristea. Hizkuntza bat ondo ikasteko, beharrezkoa da hizkuntza hori egiazko komunikazio egoeratan erabiltzea. Horregaitik Gabriel Aresti Euskaltegian ikasleak sakonki lantzen ditu gramatika edukiak eta berehala praktikan jartzen ditu, mota guztietako jarduera ludiko didaktikoetan, teoria eta praktika uztarturik. Gabriel Aresti, 40 urtez, Euskaltegia baino gehiago.